Guain me asusta, nizu? Bai, bukatu da. Txukuruku txu, txuru berde, loa, loa, masusta. Aita guria Gasteizen da, ama mandoan hartuta. Txukuruku txu, txuru berde, loa, loa, masusta. Aita guria Gasteizen da, ama Amak adi-adi begiratzen digu. Ez du galderarik egiten. Ez du irribarrerik egiten. Bere besoek ez diote haurrari eusten. Ez dute besarkatzen. Ez dute kulunkatzen. Ohe bat balitz bezala uzten dio umeari lo egiten. Zerbaitetan pentsatzen ari dela dirudi, baina ziurrenik nekatuegi dago ezertan pentsatzeko. Amatasuna erabaki bat al da berarentzat. Ez dugu jakiterik. Itxi begiak, Ibai. Itxi begiak orain. ¿Maternidad o inocencia perdida? Un adolescente que ha dado un salto a la adultez perdiendo su derecho a desarrollarse libremente. Un adolescente cuya maternidad ha supuesto un proyecto de vida no buscado, o quizás sí. Sí, si pensamos que quería huir de un contexto donde tuviera pocas o ningunas alternativas y que la maternidad, un embarazo adolescente, fuera esa salida. Normalmente eso se da en contextos de pobreza, que no parece que lo refleje esta imagen. Quizás entonces, y viendo el erotismo que desprende el niño, podríamos pensar en un fuerte vínculo entre la violencia sexual y ese embarazo adolescente. Un niño, su hijo, que muestra su sexo desnudo, sobre ella totalmente tapada y de color rojo. Un rojo que quizás vincula a esa violencia. Un niño, él dormido, soñando todos los sueños rotos de su madre, que mira al infinito buscando el sentido de su maternidad. Gauzek zerbaitetarako balio dute. Erabilgarriak dira. Diban batek bertan esertzeko balio du. Ohe estalkiak estaltzeko balio du. Kuxin handiak gainean jartzeko balio du. Atzean margotuta dauden loreek apaintzeko balio dute. Zertarako balio du emakume batek? Ugaltzeko duen ahalmenak gauza bihurtu du, eta aukera bakar horretara murriztu du. Gaur egun ere, indarrean da amatasuna proiektu bat dela pentsatzea, helburu bat, bizitzan gertatzen zaizuna alde batera utzita. A primera vista veo al bebé un poco descuidado, pero veo a la mujer también un poquito cansada y creo que es por eso que el bebé está descuidado. Y el cuadro en sí me da un poco de pena, pero también la habitación está un poco deprimente. No, yo creo que igual en esa época serían así las habitaciones, pero el cuadro me da pena y un poco de depresión, porque la mujer se ve deprimida también. Posatu du, eta plantak egiten ditu, agur bere nahi pertsonalei. Agian, urte batzuk geroago, ama izatea zein zoragarria izan zen esango digu. Baina une honetan ez daki heldu baten moduan itxurak egiten. Eta desilusio baten erretratua da. Begirada garaitu batena. Baina inposatutako gauzek sortzen duten isiltasuna hautemateko gai denaren begiradaren lekuko ere bagara. Obrari hitz konplexu eta anbiguo batekin eman dio izenburua, duda egin gabe. Amatasuna.